Ibai Alzaganaz, Mugiko EH Bilduko zinegotzie. Joan da uztailaren 28 osoko bilkura eduki genuen eta ondoko gaiek landu gendu zen. Alde batetik, 2022ko kontu orokorra onartzea. Hau ariketa finantzieroa da, azken baten, behin hilabete batzuk pasatute eta kontu guztiek itxite, igezko kontu ekonomikoei zehozelan itxiera emotea suposatzen dago. Esan dako moduen, berez ariketa finantzieroa da eta dana zuzena da, honen atzean dauena da, 2022 zehar garatu diren politika eta neurriek aurrera eroateko garatu den aurrekontuaren itxiera zehozelan. Guk politika horreri, proiektu horreri eta aurrekontuari orokorrean esotzegun gure oneritzia bere momentuen, beraz, oingo honetan ez dugu zentzuzko ikusten oneri itxiera emoterako orduen puntu hau onartzea. Hori dala eta abstentzinora jo gendun eta edozein kasuten kontu orokorra onartu izen zen. Beste alde batetik, 3. kreditu aldaketa onartu behar zen, oingo honetan 1,5 milioi erdikoa. Kreditu aldaketak egiten dire aurrekontuen jasota ez dauzen gastuei aurre egin barriakenean eta orduen, kasu honetan, dirue hartzen da gerakinetik aurrekontuen islatute ez dauzen gastu horrek aurrera atara alizeteko. Kreditu aldaketa honetan 3 kontzeptu dauz sartute eta 1,5 milioi horren zatirik handiena hartzen dauena ambulantegi zaharreko obren proiektu aldaketa izango zen. 1,369,000 euro inguru. Antza danez, lanak asterakoan konturatu dire eraikin horren egituran porlanaren kalitatea espero baino txarragoa dela eta segurtasun arazoak ekiditeko egitura horren inguruen burdinezko beste egitura bat egin behar da eraikine bera indartzeko eta honek gain kostu bat suposatzen dago. Hori egin alizeteko kreditu aldaketa hau planteatu da. Azalpen batzuk jaso dugu zen arren, proiektuaren nondik norakoak eta zehaztasun guztiek ez dugu ezagutzen, jatorrizko proiektu ebe ezagutzen eskendu moduen eta hori dela eta kreditu aldaketa honetan abstentzinora jo gendun, onartu izen zen. Eta bukatzeko udal kontratazioetan, tramite administratiboak eta horako gauzak egiteko osoko bilkurak dekon eskuduntza alkatearen gain izteko puntu bat onartu behar zen. EAJak zuzendutako udal gobernuek orain arte holan jokatu izen dabe, edozein kasuten gu kontratazio horrek esleitzen diren kontratazio mailetan presente egoten gara eta egiten diren aldaketak edo dekretuetan islatute dauz eta guk horren jarraipena egiten dugu. Dana dela, eskuordetze honen aurrean gu abstenidu egin ginen eta puntu onartu izen zen.